Kaixo, korriklikaren bosgarren atala dau, bosgarren eguna izan du hain zuzen gaur 21. korrikak, Lapurdi barnealdean eta Nafarroa iparraldean ibili gara, bosgarren eguna, bosgarren mugarria 21. korrika honetan, ikus ezagun Txakurgorrieko lagunek zer mugarri ekarri diguten gaur. Ar, ir, hor, ur. Harritutako herri. Urritutako irri, erretako horri. 2003 urtean korrika Andoaingo Martin Ugalde Kulturparkera sartu zen, ibilbide ofizialean markatuta egon ezarren. Hilabete pare bat lehenago bestelako furgoneta batzuk sartu baitziren bertara. Ez hain koloretsuak, ez hain euskararen aldekoak ere biztan da. Egunkariaren itxieraz geroztik, aldiro errepikatzen du korrikak Martin Ugaldeko bira. Orain berriaren eta bestelako hainbat euskal eragileren kokaleku dena. 16 urtetan gauza batzuk aldatu dira, baina ez denak. Furgoneta ilunek, musikari gabe sartzen diren horiek, beste hainbat bidezidor aurkitu dituzte euskal prentsa itotzeko. Ga, ge, gi, gogu, gu gara gure gero, eta oraina kontatzea da gero bat gaurdanik bermatzeko dugun modua. Geu gure horri, gure hurri, gure irri, harri zarri gora, gure gero gura. Euskeraren arnaskunetan ibilit gaur korrika, hain zuzen ere, Baztango eta Leitzako euskera teknikariekin izan gara, inguru hauetan euskarak zer erronka dituen jakiteko. Bai, guk Baztanen erronka nagusia hori dugu. Ezagutza 180koa da, eta erabilera aldiz 160koa. Orduan bai, ezagutza altua da, baina erabilera ez hain bertze. Orduan gure erronka hori da, ez? Erabilerari bultzada bat ematea, ezagutzara ailegatzeko. Hala ere, Baztan zabala da, 15 herri ditugu, eta errealitate desberdinak daude. Hau da, ez da gauza bera herri handietan edo herri txikietan gertatzen dena. Gure kasuan Elizondo herririk handiena da, eta erdaldunena. Aldiz, herri txikietan euskaran ezagutza eta erabilera askoz ere altuagoa da. Adibidez, Berruetan, Amaiuren horrelakoetan erabilera 180koa da. Elizondon aldiz 150koa. Orduan bai, hemen Elizondon badugu zer egin alde horretatik. Bai, egia erran ez dakit zehazki zer den, baina bai da arnasgunea unitzetan gertatzen ari dena. Erabilerak antzinera egin beharrean, ez dakitolako mantentze egoera batean dago. Ez dakit orainikan ze faktore diren hor, baina bai hori landu behar dugu. Bai, egiaran korrikakin beti bada ilusioa, beti badire emozioak, emozioa honitz pilatzen dira korrikan, eta naiztea 2 urtero pasatzen den, aldiro, hori emozio eta poza handiakin hartzen dituzte herritarrak, harrera ona egiten diote korrikari bai. Bueno, oso zonalde euskaldune da, beti izan da euskaldune, euskaraz hitz egiteko joera handia izan da, adinekoak, gazteek, umek, baina, bai, egia da, azkeneko urteetan aldatzen nahi dela, batez ere guraso aldetik eta ez, parke edo eskolatari hortan, badula gaztelerako joera, nahi gabe, eta gero ume gaztek, beti esaten, zer ikusi hura ikasi, eta orduan, batzutan jolaseakotare erdarazko esan moldeketa hartzen, eta segurazki faktore askok eraiten du, eta baita telebistak, eta teknologia berrik, eta denak. Eta orduan hortik ere hartzen nahi die, eta somatu ez ginun aldaketa hori, uemak aipatzen zuna ez, arnasguneetan, erabilerako berantzko joera hori, ez dut esanen kezkatzeko, baina ez relajatzeko, segi behar dugu lanen, eta horrelako gune batzuk zaindun behar die. Lehen baino jende gehiago dago kanpotik etorri dena, kanpotik atzerritik ere bai, inguruko herrietatik ere muitu dare bai, baina egia da, orain urte batzuk ikusten etzena, badie familia rumaniarrak, ekuatoriarrak, frantziatik bakarren bat, portugesak, orduan, portugaldarrak badie famili mota ezberdinak, eta segurazki horrek ere eragin izan do. Baina ez da beti hori, ez, gu gehonek gureari eusten badiogu,
kanpokoek zer eragin duten ez luke horrela somatu behar edo horrela eragin beharko. Orduan, norberaren baitan ere badao eustea, hemen euskara zaiga eta eutxiko diogu. Ez da jende igual hain kontziente, segurazki beti horrela izan delako, oso herri euskalduna izan delako, datukeala erakusten dute, baina ez hori bakarrik kaleen eguneroko bizitza euskara karna sartzen du hemen, ez? Hori oso ohikoa da, edozein dendatan euskara zaitzinezke eskolan, lagunarten. Orduan, segurazki hori horrela heldu dela eta igual ez dago kontzientzi berezik hori eta landu beharko litzake eta zeinen eredu garen, arnasguneok ze eredu garen beste batzuentzat, hortaz ere jabetze importantea litzake. Arabara sartuko da korrika sakanatik, agurainera iritsiko da goizeko 8etarako. Arabako Herriozan izango da arratsaldean, gauean Trebillun. Neska, aldeko guztietan noin deskantzatzen behotzen, o... Noski, berotun beharra dago, dena, gorputz guztia. Dira, Antzune, nik ez dakitena da... Loitzune. Loitzune, bai, bakatu. Ez dakitena da, gai izango naizen. Gai izango naizen, ez dakit, 10 metro. Bai, zure, 10 metro, baino gehiago, ez dakit, gai izango naizen iteko. Bueno, neska. Eta arduratuta no, igual, ez dakit ba. Lasai, nola ez duzutzu ba, 10 metro baino gehiago ingo. Zakit, Korrikan, lasai egon, korrika teatzeianak, korrika egunian. Bai. De todo da, hor, denetatik anateatzea, korrika itea. Egila da, niko ide ikusi. Claro, zu lasai, hortxe daude. Korrika itea, sekula ateaztianak. Horiek sekula, Horiek ez dute bere bizitzan korrika egin, ez herriko krosian, ez dute sekula maratoi baten parte hartu. Baldo, lako jendia. Badao, eta ez dut ulertzen. Horiek, dena ketxua jantzea, hor, egun balena odekalatronea junta ketxua jantzi, eta ala, venga, korrika itea. Horiek, sekula, ez dute sekula korrika ikusirein, inor. Osa, entzierroak ikuste dituzte, baina hoize. Bueno, bestalde ere badaude ere, runner profesional horiek, Oik ketxua esternua, ez? Jantzita eta korrika, maratoiak ito dituztela, Ameriketan, Afrikan, Asian, munduai buelta eman korrika. Eta bapatian, honia datoz, agobiatuta, zer ritmoa, eta holako jendiare bado. Ez dutela, hartu behar dan modun hartzen, festa eta aldarrikapena eta, hor, instalazio o solazio. Baina korrika ite da, korrika egunian, orduan, zela ez esatea. Gero hor daude, bai, limako dunak, okartuta jute jana gerrilla eutxita, ez dakizula sufritzen nahi dian, irribarrez nahi dian, emate baizu, ez? Gero, badaude ere, limakoak inoiz trampatiak. Badira batzu, baina, azteuela, ez, hasieran, esateuela, bie badator, eta tipi-topo, bapatean deskuiduan, zartzeiola bidetxur batetik, herria zergatu eta berriro gehitu iteia hola bapatian, gero berriro atea, gero sartu bukaeran da, dena indet, herri guztia. Dena indet. Trampatiak. Trampatioi. Zuk, arki, ez hau zaituzu horiek, Zatik izango? Bueno, lo justo. Eta gero ere badia banderit. Bandera dunago, banderolako. Bai. Alarrikapen guztik ikusten. Bai, bezu errebindikatibo guztik hor gaina jantzi eta ala. Hor, korrika ateatzea. Aztea, feministako, banderola, kolore, hortzadarrarena, LGTBI, denak esan alditu. LGTBI, bai, denak. Erraustegiaren aurkako banderare, bai, hor, venga. Personaldeko banderola. Onda, gero, zure herriko arraunta aldeko banderola, antxe hor, dago ere, ez dakit, ikastetxean, tokina daudela, banderola, bai, dena. Zer da, euskera, zertako behar da euskera, zehar lerro bat da. Bai, mira, etorriko balia ere, ultra eskuindarrak, behaien mezu erreibindikatiboekin. Hombre, euskeraz. Baina euskeraz? Oida?
Euskera, da hemen. Aurrea. Adibidez, torriko gali autobusan nada, azteoir, bueno. Azteoir, ez. Azteoir, ez. Entzun zatzaizkaz zu, zu, mundu, ez, oza, azteoir, entzuna, entzun zaiteztela. Mundura, Bueno, igual ez nola da, Fermin? Ai, nola da, Fermin? Gure ritmora! Bueno, igual, hobe ez etorri, oza, ez etorri, ez dakik gutzultzen, Juan Sánchez. Hobe, oiek ez, nahizte euskeraz? Euskeraz da ere, baina dena igual ere ez teua nartuko, bai, bueno, ez dakit antolatzaileak esango, Gu, beroketa. Ai, Beroketa, Ramoni. Beka, bai, venga, exhalazioa. Ta, bega, Ramoni. Nola, Fermin, nola! Gure ritmora! Onaino, korrikaren bosgarren egunak eman duena, bihar 6. eguna izango dugu, asteartea, Nafarroatik Arabara egingo du jauzi korrikak, besteak beste, bihar badugu kilometro garrantzitsu bat, euskalgintzako eragileek eta erakundetako ordezkariek elkarrekin lasterka egingo dute, aurreko korrikan Santiagoko zubian egin zuten bezala, orain Bastideako mahastietan egingo dute, eta argazkiaz harago konpromiso batzuk sinatzeko nahi ere badauka ekak. Bihar emango dizuegu horren guztiaren berri noski. Bihar arte. Euskararen itsasoa hartzeko prest bidasoa, ikur baten inguruko eskuinaren erasoa, gurea da arazoa, eman lehenengo pausoa. Hendaia, Irun, Lesaka, hiru probintzi egaka, berriz ere Lapurdirantz, Lizaietako aldapa, lotuz eta pazetapa, gure hizkuntzaren mapa. Sara Azkaineko zubi, Senpere eta Urdazubi, astelena argitu da, lekukoa ze urduri, emozioen irudi, arnas berria dirudi. Baztandarreta joaldun, Leitzara bidean lagun, Larraunetik Sakanara, antzigabe irurtzun, haupa Nafarroa euskaldun, korrika segi dezagun.